Pepita Sarrigi Aranburu naiz. Herreran jaio nintzen Herreran. Setiembrian 27. 1926an. Oain dakaskit, 80 urte, setiembreaino ez dakati, 81. Gero batallotu nintzen altzan. Herreran etzegon, orduan elizikan, eta orduan altzan. Gero, hor, indet nire bizitz guzila. Jolastu dut, nire ama eskondu zen Jose Miguel Sarrigikin. Gero, bere aitak eta ama bizizian altzan. Basarri bat ez dakit nola izan, baina hor bazuten beste basarri bat Elizalde nola ferreteia. Haiek zaukaten, Elizalde zan, Elizalde o Sinalde, nire amonen, arrena amona eta nire amonen, amonak ez da naia, arrebazian. Eta orduan behak zuten hori. Gero, pues, nik izan ditut, nire amak izan dizuzun, 3 seme alaba. Behin ez geha 3 juntatu. Beha, lehenbiziko alaba izan duzinean, hila kendu zioten. Gero, oso handiak etortzi zian, eta ez. Eta gero, bigarrena mutila. Eta aia handia zan, 8 bakarrik intzitun, eta bidaz izango zan, komadronak orduan ibiltze zian, parterak izate zian, eta haiek ite zuten, launduan Andria egiten, umia egiten, eta gero zantzun, ez ikusi umi handia hoikan, eta nik argazki bat atoko jot, eta hilintzan 8 unian, eta oain ez dakit etxian dagoen, baino galdua dagoen, kaja batian, hilta gero, ateazun umiari argazkia. Gero, ni etorri nintzen, ni regimen handia. Inbiar nun nire amak inbiartzun, regimena bestela, handia etorri ziren, eta orduan, eta ni etorri, eta ara 2 urtean nire aita hiltzan. Asi que ni gelditu nintzen 2 urtekin aite gabe. Orduan, pues, nire amona bizazan, linbaziko bizitzan, eta nire ama eskonduta bigarrenian. Gero nire aitonak intzun, holako kapritxosua zan, itxia intzun terrenos de la Renfe. Eta inork, txingurrinen orduan etzean, hainbeste tabernikan taula, txingurrinen ezin liteke hori in. Eta nire aitonak esan zuen bai, nik indet. Nik eosin diote, esan dizute, relaziones publikazan, eta harrek be amistadiakin eta denakin, sobrestantiakin, eta orduan ibiltzen zian, trenian, eta nola ibiltzen zan gauzak, eta inspezionatzen Madrikuak, eta orduan harrekin nintzituen amistadiak, eta orduan eosi zion terrenua, eta saldu intzioten. Eta nire aitona bak zintzun, Paulita nola bizi zan. Hor etxio intzun bere semea eskontzeko. Eta jarri zion, etxe guzia zan Aranburu enea, baina ua zan Juanito enea, arrentzako. Eta orduan, gero nire osabak esan zuen, etxi hau etxai, pues beste aldea. Etorri zan beste aldea, Beltranen onduan, balkoi luze bat egon, eta han. Eta han egon dugea familia guzia. Eta Zubipe izena? Zubipe jarri zuten, ez da, Zubipe jarri zuten, hor no izan duzuten, peña, Herrera Espor, goatze zehazu eguzkitza. Pues, harren aita, Patxi, zaukan taberna hori, eta segon eguzkitza taberna. Horiek zaukaten el Peña Espor, soziedadia eta deportiak eta la. Ez que bere zenimia Manolo, zarrena zan, ua zan remontiza, bueno, afizinatua bezala, remontian ibiltze zan, eta hoi zan oso deporten zalea eta hola hitzezun. Eta gero, harren bidetik entzuten, gure etxean atzian, jolastokietan nola doa indikan muru hori, hor intzuten bolatoki bat, Andresen terrenuan, osea, Beltranen terrenuan, eta hori intzuten haientzako, eta han ibiltze zian, Juan Serraia, zure aita badakizan, Lizarralde, Tamborreruen koinaua, Patxi, beste agurren bizizana, oain ez dakit nola Agirre Zabalaga. Markatu, eta ez nuz orduan aitonak egin zuela etxi hori. Gizon... Bai, oso zan, bai, oso aurrean. Eta gainen intzun etxia, eta berentzako, bere esto. Eta gainea esatezun ere amak, lehen arriskua zan,
eta bakizu, igual lauetan jekitze zian. Kanteruak etortze zian, eguzkia ez etortzeatikan, eta freskuran iteatikan lana, gero euskiakin ez lertzeko taola, pues intzuten ekarri hori. Osea, intzuten, eta orduan izatezun neamak, eta nerea eta nerea naia gaztia ginen gu, baino jeikitze zian labetako. Eta gu, emakumea nere amatani baita ere, jeiki ginen, aiteken un etxeko lana, eta gero nere ama jose itezun taola, beretzako etxeko taola, eta intzun hori, bai, eta bai, hori itezun. Así que horrengatik denak lanian ibiltzezan, así que azten dianean zaten, lana, ez zaitu, ez da zen nire etxian lan asko indute,